Kaixo, metxuak, zer modu Kaixo, zaudete? arratsaldeon. Bueno, azkenengo grabaketara iritsi gara, bai? Ja, hurrengo astean, edo hurrengoan ez dakigu oso ondo, Pedrokin izango duzue Elizan topaketa, eta datorren urtera arte... Eta ja oporrak hartzen ditugu. Bai? Eta datorren urtean, indarrakin etorriko gea, espero dugu ja... Jaunartze egiteko. Eta danak elkarrekin ikustia. Bai, eta jaunartza egin behar dugu. Bai, Baina lehenik eta behin hasiko gea gaurko topaketakin eta gogoratuko dugu jundan hastian zertaz buruz hitz egin genuen, baina horrengo gauza zengo dugu, Ainhoa. Aitaren. Eta nola egiten dugu, venga. Eskubiko eskuakin. Aitaren. Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Eta zertaz hitz egin genuen lehengo hastian? Pedrok azaltzen zen. Eta Pedrok ze kontatzen zigun? Pedro bataioari buruz hitz egiten zigun, ez? Bataioari esker bihurtu ginen eta kristaua bihurtzen ginen, bai? Gudanak kristaua gea bataiatu ginelako, bai? Eta orain gaurko topaketari jarraituz, goratuko dugu Pedro eta Juan, bian aizian, bai? Eta, behitu, hemen ikusten dezu gizon hau? Limosna eskatzen aizan, bai? Elizara jute zion, igandero, gu juten gehan bezala, eta Elizan atian zeon elbarritu bat, bai? Jaiotzez elbarria zan, ikusten zue? Eta elbarria badakizue zer dan? Ezin du nahi ibili. Ezin du ibili, Gaur egun, badaude, gurpileko aulkiak eramaten dituztenak, baina garai hartan, etzeuen, eta ikusten duzue, lurrian eserita. Bai? Eta Pedro eta Juan ikusten dute elbarria. Baina, gertatzen dana entzuteko lehenik zein behar dugu? Prestatu. Prestatu. Eta nola prestatzen dugu? Venga. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Kandelak piztuko ditugu aurrena. Eta honela dio Bibliak gaur. Behin batean, Pedro eta Juan tenplura zen Baskalondoko otoizera. Tenpluko ate eder esaten zioten sarreran. Jaiotzatik errena zen gizon bat zegoen. Egunero ezarri ohi zuten han. Tenplura sartzen zirenei limosna eskatzeko. Pedro eta Juan sartzen ikusirik limosna eskatu zien. Haiek begira gelditu zitzaizkion eta Pedrok esan zion, begira guri. Eta zer egingo dute apostoluak? Pedrok begiratzen du elbarria, baina zergatikan begiratzen du. Gu kaletika juten gehanean eta norbait diru eskatzen dugunean zer egiten dugu? Pentsatu pixkat. Batzutan atzera begiratzen dugu, edo pixkat despistatuak egiten gara, bai? Baina Pedrok ez du hori egiten. Jesusek erakutsi zion, beti begira egon behar gehala, bai? Bestei laguntzeko prest, ez? Eta ze pasatzen da? Zer esaten dio guain elbarriak Pedrori? Orduan Pedrok esan zion, ez dut ez urrerik, ez zilarrik, baina dudana emango dizut. Jesukristo Nazaretarraren izenean jaiki eta ibili. Begiratu zehitza politak eta hundiak esaten dizkion Pedrok, Entzun dituzue ondo, ez? Altxor bakarra Jesus da, bai? Eta Pedrok badaki Jesusi beraiekin bizi dela beti.
Beti, beti, beti. Eta horregatik esaten dio. Espiritu da, apostolu eman zian, eta Pedrok horregatik esaten dio elbarriai, altxa, eta segi barroa. Bai? Eta benetan zezaten du. Eta eskuineko eskutik harturik altxarazi egin zuen. Bat-batean gizonaren oinak eta orpoak indartu egin ziren. Salto batez zutitu eta ibiltzen hasi zen. Eta apostoloekin batera tenplura sartu zen bere kasa oinez. Saltoka eta jainkoari goraka. Entzun dezue, ze pasa zaion? Ze pasa zaio? Elbarri hemen lurrian eseita zeon, eta ze pasatzen da? Orduan, iten da, altxa, bai? Eta beraiekin templo barrora juten da, bai? Orduan, temploan otoitz egin dezake, abestu, guk abesten duen bezala, jainkoa goraipatu, bai? Erabat zendatuta dago, ez dauka inolako arazorik, bai? Eta bere poza eta goraipenak jainkoaren mirari delkuko dira. Hau da, beraiek Pedrok eta Juan jainkoari esker miraria egin dute. Eta elbarria oinez hasi da. Eta tenplura barrura juten da errezatzea eta bestea eta bizitza normal bat egitea. Herri osoak ikusi zuen ibiltzen eta jainkoa goratzen. Eta ate eder ondoan eserita limosna eske egoten zena, bera zela oharturik, denak zur eta lur gelditu ziren gertatutakoaz. Eta orduan jendia harrituta gelditu zen, Goratzen duzuen Mendekoste egunean nola gelditu zian danak harrituta jainkoak miraria egite zintuelako ikusi zutenean. Ba momentuan, ere bai, danak, elbarria oinez hasi zanean, danak miraria begiratzen hasi zian eta harrituta, danak liluratuta gelditu zian. Bai? Eta orain, otoitz bat esango dugu. Venga. Jesus jauna, bizirik segitzen dezu, presente eta zure elizan jokatzen jarraitzen duzu. Eskerrik asko zure maitasun izugarriagaitik. Eskerrak ematen dizkizugu gugan, egin dituzun mirariengatik. Eta orain bukatzeko, abestu ingo dugu pixkat. Bai, eta denok, gurasuak ere bai, ezagutzen dezue abestia hau, bai, eta danon artean abestuko dugu. Bai? Venga, ba. Animo! Eskerrik asko jauna, bihotz-bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Bueno, Agur, ondo pasa! Kaixo, eta bukatzeko erakutziko dizuet aste honetako eskulana edo etxeko lana. Zuen gurasuen laguntzaz, emango izuegu fitxa bat, eta hemen idatziko dituzue, ikasi edo lehen entzun dituzuen Jesusek egindako mirari ezberdinak. Eta gurasuekin edo zuen kargu dagoen pertsonakin, hitz egin behaietaz. Urren arte, aio!